Gabon ongi etorriak gurean gaur albistegira. Datorren apirilaren 8an milaka izanen gara bakearen ardeko artisauak. Vale. Gabon, ongi etorriak gurean gaur albistegira. Datorren apirilaren 8an milaka izanen gara bakearen aldeko artisauak. Hala adierazi dute gaur Baionan egindako prentsaurreko masiboan. Agerraldia eta bertatik eratorritakoak izango ditugu hizpide, baita LOMCE eta Heziberriren aurka milaka ikasle mobilizatu dituen grebak ere. Hauek eta beste hainbat, gure lerroburuetan. Suitzako justiziak Nekane Txapartegi euskal presoa Espainiaratzea adostu du. Estradizioa baimendu duten epaien aburuz, Txapartegik ez du modu sinesgarrian frogatu ahal izan torturatua izan zela, eta Espainiak ere ez zituen salaketa horiek behar bezala aztertu. Milaka pertsonek azken agurra eman dioten Martin McGuinnessy Derrin. Bertan Euskal Herria Bilduko Arnaldo Otegi eta Sortuko Urko Aiartza izan dira. Estatu Islamikoak bere gain hartu du atzo Londresen izandako erasoa. Gizon armatu baten ekintzak 5 hildako eragin zituen. Hanberezen, bestalde, hainbat lagun auto batekin harrapatu nahi izan dituen pertsona bat atxilotu dute. Kiroletan, gaur aurkeztu dute Euskal Herriko Itzuliaren 57. edizioa, ibilbide atipikoa izango du, ustez ohi baino leunagoa, Iruña, Sarriguren, Eltziego, Gasteiz, Donostia, Bilbo eta Ibar izango dira etapa, abiapuntu eta amaiera. Kulturan, Jogurina Boroba artistarekin egon gara, Poliamor bere diska berria ekali digu, Laudio Arrak. Ikusmen handiaren artean, baita Espainiar estatuko hedabide askoren presentziarekin agerraldia egin dute Baionan. Bakearen artisauekin eman dute perrentzaurrekoa, eta beraiek ere bakearen artisauak direla jakinarazi dute. Gainera, batzeko deia egin diete bake zuzen eta iraunkorraren arrangura duten herritar guztiei. Apirilaren 8an Baionan elkartuko dira, eta armagabetzea preso eta biktimen gaia konpontzeko bidearen hasiera dela azpimarratu dute. Desarmatzeak izan behar du osoa. Segurtatua. Egiaztatua. Baldintza politikorik gabe, baina baldintza tekniko batzuen errespetuz. Printzipioa da ere desarmatzea ez dela bukaera. Bakarrik bidea irekitzen duela, bakearen bidea eta tratatu behar diren beste gaien bidea. Bitimak, presoak, elgar bizitza. Ez da bide erresa izanen behar bada, baina posible bihurtuko da desarmatzea eginez geroz. Bakeaz artisauak ez gira gehiago 3, edo 5, edo 6, gira hemen giren guziak eta etorri ale izan ez direnak. Egun, baina izenpedura ordena. Beraz hori da egungo helburua bake artesauen mugimendua eta uholdea zabaltzen ari dela. Euskal Herriko bakearen artisauak bilakatzea eta apirilaren 8ko larun batean iraganen den desarmearen egunera deitzea erabakitzen dugu gaur. Egun horretan parte hartuko dugu eta bake zuzen eta iraunkor baten arrangura duten herritar guztiak gurekin bat egitera gonbidatzen ditugu.
apirilaren 8ko larun batean. Bakearen aldeko artisauak milaka izanen gara. Euskal Herrian, ordezkeriarik gabeko etorkizun demokratiko bat eraiki dadi. Michel Berokori goinek azpimarratu du elkartu diren guztiak direla bakearen artisauak. Ekimenera batzeko deia egin diete gainera, hala nahi duten artisau guztiei. Armagabetzea ez da bukaera, bidearen hasiera da preso eta biktimen gaia, esan da bezala konpontzeko azpimarratu dute Baionan egindako agerraldian. Gainera, Berokori goinek ez du etxi Frantziako estatuaren parte hartzea izateko aukerarekin. Diskrezioa txiki nahi dugu, zenta alde batetik materialki ez dugu aski elementorik eta aski zehatzik komunikatzeko, eta bestaldetik nahi dugu prozesua zaindu. Nahi dugu bidea zaindu, eta ez da besterik, ez da hor egiteko ez dakitze komunikazio mota, da zaindu nahi dugula prozesua, eta hauskoa dela. Oesten erraiten nuen mugimendu azkarra zela, baina hauskoa da ere. Gai sentsiblea da, hauskoa da, harremanetan gira oso partaide eta jende ezberdinekin. Badugu denen konfiantza bat mementoan, eta behar dugu konfiantza horren araberako nivelian izan edo heinean, eta beraz hortako da bakarrik, baina sendituko dugula posible dela, eginen dugu behar dena. Frantziako gobernuaren jajera da gaur egun gehien aipatzen dena, zein jajera hartuko duen, jajera pasiboa, jajera aktiboa. Zehaztasunetan pentsatzen dut ezin zirela sartu, baina gaur egun badakigu ea oztopo gogoa duten edo laguntzeko gogoa duten, hortan zehaztapen bat emaiten ez dakit zeinetan laguntzeko gogoa duten edo ez, eta ez dut erraiten hori erraitean ez dutela laguntzeko gogorik. Guk bakarrik mementoan ikusten duguna da ez dela prinsipiozko oztopo postura bat, adibidez, egun hori ez da eginen. Izaten altzen postura bat egun hori ez dugu onartuko. Ez gira hortan. Horren txarrenetik partituz, beste opziak hobea dira, baina behar dugu mugiazi oino gehiago, eta ez alako sokatira batian, da gure konbikzioa da, eta hori badakite, gure konbikzioa da, desarme hori egiteko manerak permetituko ditu gero beste etapak egiten edo ez. Hori ez bada ondo egiten, ez gira gai izanen, eta aktoreak ez dira gai izanen, eta espirituak ez dira prest izanen, beste gai importanteak zailak tratatzeko presoak, biktimak eta hori. Eta horrez suposatzen du lehen etapa hau, materialki eta espirituz eta eraikuntzaz eta parte hartziaz ondo atera dadin. Izan dadin, akto hori positiboa balin bada, denen akto positiboa izan dadin. Ez alde batena, ez behar dugu, badugu anizauza egiteko, eta ondoko etapak zaindu behar dira ere. Armagabetzea hori nola egin den konkretukinik ez dakit bat egin, baina badakit bakotsak baditugula gure buruan gure armak. Eta arma horiek behar ditugu utzi bakearen bidea hartzeko. Bakotsak baditugu gure armak. Edo neogudua, edo ez dugu nahi, edo kuraik gabe, edo bihotz eskatxia, edo baditugu gure armak, edo bertzen gen gauza bestea. Behar ditugu arma horiek utzi, eskualerriaren egoera ikusiz eta eskualerrian maitatuz, eta hori agertuz maite dugula egiazki. Hamaika Telebistan auziaren inguruko analizia bilatu nahi izan dugu eta Euskal Herriko politika egintzaren azkeneko 5 hamarkadak gertutik jarraitu dituen Jose Feliza Zurmendi kazetariaren hitzak bilatu ditugu. Armagabetzea dela eta burutazio batzuek. Hasteko esango nuke mundu guztia ados dagola, hau importantea dela berez eta danontzat, alde edo kontra egon. Baina garrantzian nire ustez ez dagola
hor arma asko edo gutxi egongo direlako, edo ez dakit zer antimisilak, ze misilak, edo ze dinamitak, edo ze gauza. Nik uste, ez dela arle hortatik begiratu behar. Horrelako guda edo ekintza politiko-militarrak egiteko ez dira behar. Tankeak eta arma asko, arma gutxikin ere posible zen presente egotea eta jente asko eta egoera aldaz gora jartzea. Ez dakit, ez dut ondo ulertzen zergaitik pentsatzen duten, edo esaten duten behintzat, segurazko 4 pistola eta 5 fusil eta jasarrak eta balio ez dutenak, eta horrela bada. Horrekin batera, entzun dut, dinamitaia zarra egongo dela eta balio gabekoa. Baina norbait esan du, hori ez da importantena. Eta baduela teknologia bat, edo ez dakit nola deitu, elemento simpleekin, eta edozein tokian erosten diren gauzeekin, esplosibo importanteak egiteko, eta bombak prestatzeko, eta urrutik lehortzeko, eta abar, eta hori da. Gogoan dut, momentu batean, ez da inoiz demostratu, eta nire ustez gezurra da, esaten zutela, Kolombiako farkekoak deitu zutela etako espertoak ikasteko horrelako gauza. Pentsa, ejerzito eta basoan, milaka soldadu daukan ejerzito bat, eta deitu teknologia hau erakusteko. Bueno, ez dakite, baina hori bai esplikatzen du teknologia edo gauzak nola egin ze garrantzia duten. Egia da baita ere urte hauetan eta tailerrak edo fabrikare izan dituztela. Euskal Herrian arma fabrika asko egon dira beti. Eta horretarako behar dira torno batzuk eta beste elemento batzuk, baina ez beste munduko gauzak eta inoiz erosi eta egin duela etak. Baina, igual pena merezi du esatea gogoratzea lehenengo armak etaren eskuetan nola etorri ziren. Eta etorri ziren gerra zibileran ibilitako anarkiste eskuetatik. Iparraldean bizi ziren eta iparraldean zeukaten gordeta eta lehenengo armak Steinzar-horiek alboko kargadoreekin Palestinako pelikuletan eta agertzen den, egia da arma horiekin 10 urte bizera pasiatzen. Eta sortu eta 10 urte pasatu ziren lehenengo tiro bota aurretik. Igual momentu izango da kontatzeko ere ze gertatu zen polimilien armekin. Ze polimiliak akordio batera iritsi ziren Rosonekin bere momentuan, baina horren truke armak ez zioten eskatu. Behar bada arma horiek nunbaiten egongo dira, edo behar bada iparraldeko beste kidei, edo beste etako beste kidei pasatuko ziren, ez dakit. Gero, armak justiziaren eskuetan geratu behar dira ze. Arma horien bidez igual posible izango da, orain arte hainbat atentadu, oraindik aztertu gabe dauden atentaduak, hasteko nik ez dut uste 300 atentadu autorerik gabe daudenik. Niri kontu hori zaiz ateratzen, baina bueno. Baina horrekin batera pentsatu behar dugu, inoiz horrela izan bada, eta arma horiek iparraldean edo Frantzian egon eskero, zema denpora izan dute arma horiek errekara botatzeko. Osea, segurazko komprometituak, arma komprometituak botako zuten. Baina, bueno, gauza horiek egia esateko ez dute garrantzia hondirik, garrantzia dauka, hau azken pausoa dela, atzeki bat kentzeko orain arte presoekin eta dagoen politika aldatzeko. Lehen esaten zute, armak entregatu eta gero ikusiko dugu, behintzat pauso hori emanda dago edo emanda egongo da. Emanda egongo da. Ni espero dut problemarik ez eukitzea. Baina beste inoiz horrelako egoeraren aurrean, militanteak, Europ edo militanteen lagunak
bere informazioa poliziaren gana edo joezaren gana joan beharrean, zer egin dute apaiza bati hori pasa, eta apaizaren bidez hori eramatea. Hau, broma dirudi, baina ez da broma. Zu apaiza bati ematen diozu geolokalizadoreak eta nun daude, eta zuloa nun daude, eta apaizak errez dauka esatea hau sekreto konfesion. Ez dakit nola ingo duten, ze entzun dut baita ere, nahi dutela jente asko parte hartzea eta abar. Bueno, segurazko pentsatuta daukate, eta uste dut aurreko esperientziatik ikasiko zutela eta saiatuko direla trampak edo stopoak edo gauzak saiesten. Baina, bueno, badezpada apaizarena ere geratuko da iparraldean apaizaren bat hori prest egiteko dagoenik edo Parisen edo Irlandan. Torturak arrasto luzea utzi du Euskal Herrian, milaka dira azken hamarkadetan bildutako salaketak. Horietako bat Sandra Barrenetxearena aurreko astean hemen Hamaika Telebistan gordinki entzun ahal izan genuen bezala. Beste bat berriki iraganden larun batean zenduzen Jon Arretxerena. Donostiarra Mikel Zabalza atzilotu zuten sarekada berean atzeman zuten eta egun latzaietan gertatutakoa gogora ekarri nahi izan dugu. Baina Mikel Zabaltzaren agerketa aurretik protesta ugari izan dira Euskal Herriko hiriburuetan. Zenbait zauritu gertatu da gaur eguerdian Donostian, desagerketaz protesta egiteko burutu den manifestaldian. Eman die polizi buruak manifestariei, eta berehalaxe manifestarien kontra ekin diete poliziek. Joan den igandean bezala, amnistiaren aldeko batzordek egin dute manifestaldirako deia. Ikus dezakezuenez. Suitzako justiziak Nekane Txapartegi euskal presoa espaineratzea adostu du. Estradizioa baimendu duten epaien aburuz, Txapartegik ez du modu sinesgarrian frogatu ahal izan torturatua izan zela, eta Espainiak ere ez zituen salaketa horiek behar bezala aztertu. Hortaz gain, giza eskubideen Europako auzitegiak onartu egin du eta hildako Ramon Romearen familiak aurkeztutako helegitea eta ontzat jo du Natividad Jauregi espainaratzea. 2007 urtean zigortu zuen Jauregi Audientzia Nazionalak, ihes eginda zegoen orduan, eta beste 3 lagunekin batera. 28 urteko zigorra jarri zioten, 1981 martzoan Ramon Romeo Espainiako Armadako teniente koronela hiltzea leporatuta. 2013ko urrian atxilotu zuten Belgikan Jauregi, baina hura espainaratzeko aukerari ezezkoa eman zion hango justiziak, iritzita Espainiak haren giza eskubideak urra zitzakeela. Erabaki horren aurka helegitea aurkeztu zuen Romearen senideak eta arrazoia eman die gaur Estrasburgok. Espetxe politikarekin jarraituz, euskal presoen hurbiltzea nahi du Frantziako presondegien ikuskatzaile den Adeline Hazanek urtengo txostenean hala idatzi du, presoak urruntzeak senideekin harremana izateko eskubidea urratzen duela. Etxerat bat etorri da ondorio hauekin, eta Frantziar estatuan baita Sylvain Allo, Partido Sozialistako diputatuak eta Cécile Duflot LEV-koak larriki hiri den Oier Gomez euskal presoari bizita egin zioten atzo goizean. Haren osasun egoeraren jarraipena egiten duen taldearekin ere bildu ziren, bagoaz kolektiboak jakinarazi duenez. Madrilen, bestalde,
Altsazuko auzia Iruñean epaitzeko eskatu dute 88 diputatu eta senatarik. Gertakariei terrorismo kalifikazioa kentzeko eta auzipetuek bidezko epaiketa izateko eskatu dute Altsazuko auzian. Izan ere, gogoratu, Madriletako gortetako 74 diputatuk eta 14 senatarik, EAJ, EH Bildu, Podemos, Kataluniako Alderdi Demokrata, ERC, IU, En Marea eta Konpromiseko ordezkariek bat egin zuten senidek aurkeztutako agiriarekin eta esan da bezala Altsazuko auzia Iruñean epaitzeko eskatu zuten. Hezkuntzan ikasle abertzaleak deituta greba eguna zuten, hala milaka ikaslek bat egin dute gaur LONCE, Heziberri, EU 2020 eta errebalidaren aurka egindako mobilizazioekin. Ekimen nagusiak Hego Euskal Herriko 4 hiriburuetan egin dituzte, baina hortaz gain kampusetan zein bestelako ikastetxetan protestak egin dituzte baita. Grebak jarraipen handia izan du eta hainbat fakultate itxita izan dira. Ikasle abertzaleaken aburuz 17.000 ikasle inguru atera dira kalera eta esan da bezala mobilizaziorik nagusienak Iruña, Gasteiz, Bilbo eta Donostian izan dira. Hezkuntzatik sistemari aurre lemapean. Topatu.eus atariaren arabera, Gasteizen 5.000 ikasle inguru atera dira, Bilbon eta Iruñan 4.000 bat, eta Donostian beste 3.000. Azken hiriburu honetan manifestazioaren bukaeran, hainbat ikasle hezkuntza delegazioaren aurrean eseri dira, errepidean, eta ertzaintzaren 4 furgoneta joan dira, baina ez dute esku hartu. Gasteizen tentsioguneak bizi izan dira, bake kalean, baina ertzainak ez dira ikasleen aurka oldartu. Martxa, Andre Mari Zuriaren plazan amaitu da, eta bertan hezkuntza sistema propio bat aldarrikatu dute ikasleek herritik, eta herriarentzako izango den hezkuntza sistema propio bat. Iruñean zein Bilbon parte hartzaile eta ikasle abertzaleko kideen hitzak bildu ditugu. Gaur martxoaren 23an, milaka ikasle atera gara Hego Euskal Herriko ikastetxe eta uni guztietan, alde batetik erreformei eta egungo hezkuntza sistemari kontrakotasuna adieraztera, bereziki kontuan izanik aurten LOMCE eta Heziberriren errebaliden gauzapena eta inposaketa etorriko dela, apirila eta maiatzaldera, eta bestetik ere, laboizetara zabaltzera gure hezkuntza sistema propioa eraiki behar dugula, eta horretarako bidea desobedientzia eginen dugula. Zentzu honetan, gaurko greba mugarri importante bat izanen da, hemendik aurrera desobedientzia fase bat irekiko delako, esan ditudan errebalida hoiei begira. Uni asko edo fakultate asko itxita esnatu dira, ikastetxe asko ikaslerik gabe esnatu dira, eta esan dezakegu kalera irten den ikasle kopurua iazkoa baino altuagoa izan dela, 5.000 ikasletik gora irten baikara, eta hiriburu guztietan 3.000 ikasletik gora batu gara mobilizazioetan. Errebalida ditugula bereziki aurten maiatza apirilan ezarriko dizkigute errebalidak, inposatuko dizkigute, eta bai azken urtea dela LOMCE aplikatzen dutena, edo ez aurten LOMCE ipintzen dute definitiboki, eta azken adibide hori da errebalidena, eta guk argi izaten dugu, ez ditugula errebalidak onartuko, lanketa bat eta borrokan jarraituko dugu horren aurka, eta animatzen dugu ikasleria guztia horren alde egitera, errebalidak boikoteatzearen alde. Ikasleriak nahiko argi du greba egitea importantea dela, eta adibidez Iturraman, Biurdana eta Nupen gauean egin dira itxialdiak, egin dira hainbat tailer, eztabaidak egin dira, hainbat ekintza egin dira, eta hori pixka bat jendea kontzientziatzeko, eta hori ikusteko atera garela eta eutsiko diogula. Hemen EAJak eta estatu osoan PPek aurrera eraman dituen eraso guztiak, Heziberri eta LOMCE, 3 bai, murrizketak, gure irakasleak kalera botatzea bai, eta azkenean gu hezkuntza publiko bat nahi dugu, langile familietako umeak eta semeak ikasketa on bat izateko.
Hezkuntzarekin jarraituz, atzo sektore honek pairatzen dituen prekarietatea eta aldirokotasuna salatzeko greba egin zuen gehiengo sindikalak Euskal Autonomia Erkidegoan. Eremu publikoko ikaslegoaren 75% deialdiarekin bat egin zuen sindikatuen araburuz. Bestalde, Eusko Jaurlaritzak jarraipena eren batetara mugatu zuen. Ela, Lab eta Estela sindikatuek deituta, milaka langile atera dira kalera gaur. Lan baldintzak hobetu, hezkuntza eraiki lelopean. Izan ere, hezkuntza publikoak greba eguna izan du Araba, Bizkaia eta Gipuzkoan. Gehiengo sindikalak egun osoko lanuztera deitu du unibertsitatez kanpoko sektore publiko guztietan. Murrizketak alde batera utzi, lan baldintzak hobetu eta pertsonen garapen integrala izango duen hezkuntza publikoa aldarrikatu dituzte. Eskatutako neurrien artean, lanpostuak sortzea, ikasgela bakoitzeko ikasle kopurua jaistea, ordezkoak lehen egunetik jartzea eta bajak osotasunean kobratu ahal izatea daude besteak beste. Haien ahotik kontrako entzuten dugun arren, Eusko Jaurlaritzak hezkuntza ez da lehentasuna. Krisia oinarrizko zerbitzu publikoak suntsitzeko baliatu dute. 2017an gure herrian sortzen dugun aberastasuna 2009koaren gainetik dagoen arren murrizketak eta prekarietatera betikotu nahi gaituzte. Gaurkoan kalera atera gara hezkuntza lehentasun izan dadin. Gure hezkuntza txikitzen duten erreforma basatiak eskoletatik kanpo nahi ditugu. Testuinguru honen baitan Euskal Herriko Unibertsitateko aurredoktoren egoera gertutik ezagutu nahi izan dugu baita. Euren baldintzak hobetzeko eskatuz asanblada eratu dute eta azken egunetan protesta eta ekimen ezberdinak burutu dituzte. Doktoretza aurreko ikertzaileen kontratuetan kode aldaketa egin zuen Espainiako gobernuak 2015ean. Berandu eta kasualitatez izan dute aldaketa honen berri ikerlariek. Batu eta egoera salatu zuten pasaden astean EHUko 3 kampusetan. Asanblada sortu genuen duela hilabete terdi inguru, jakin genuelako gure kontratuetan aldaketa bat egon zela. Pasatu zela 401 kodea izatetik 420 kodea izatera. 401 kodeak edo 401 kodea da obra eta zerbitzuetako kontratu bat eta 420 kodea da praktiketako kontratu bat. Orduan horrek suposatzen zituen zenbait aldaketa gure lan baldintzetan. Besteak beste, kontratu amaieran indemnizazioa eskatzeko eskubidea izatea, Europar Osasun Txartelarekin baita be Europar Osasun Txartela eskatzeko zenbait arazo eta beste zenbait kontu. EHUren aldetik egoeraren inguruko informazio falta nagusi izan dela adierazi dute. Izan ere, ofizialki ez dute inolako mezurik jaso. Sartu genuen erregistroan eskaera bat momentura arte argi ez zeuden hainbat puntu argitzeko eta horren ostean bai jaso dugu gonbite bat errektore orde taldearen partetik bilera bat egiteko, eurekin bilera bat egiteko. Indemnizazioa kobratzeko arazoak izaten ari dira batzuk. Badaude pertsona batzuak kontratua bukatu zaiena eta indemnizazioa eskatu dutenak. Pertsona batzuei indemnizazioa eman zaie eta beste batzuei ez. Orduan hor badaukagu edo hor sortu da gatazka berri bat. Zergatik batzuei bai bestei ez, etori da hemendik aurrera aztertu nahi dugun gaietako bat. Aurre doktoren asanbladatik nabarmendu dutenez, ez dira lehengo egoerara itzultzearekin konformatuko. Gure hausnarketa hortik esan duzun moduan, ez? Harago doa, ez guk hau kontziratzen dugu momentuko partxe bat. Gure lana, guk aldarrikatzen dugu ez garela unibertsitateko ikasleak, baizik eta unibertsitateko langileak. Orduan, gure lana ez da ez praktiketako lan bat, ez da obra eta zerbitzu bat gure lana, ikerkuntza lan bat da. Zientzia legeak 2011an ematen zuen 6 hilabeteko epea hori garatzeko, eta ez da garatu, Espainiar estatu mailan, eta hemen Euskal Autonomia Erkidegoan behintzat, badago unibertsitate lege bat, eta uste dugu unibertsitate lege horrek baita be ahalbidetuko lukela ikerketa kontratu bat. Saiatuko gara, mendik aurrera, esan duan moduan, beste zenbait
aldarrikapen garatzen, ikusten dugulako gure egoera prekarioa egiturazko egoera bat dela orduan. Horren aurrean jarraitu behar dugula antolatzen, bestela momentu honetan kodearena izan da eta bihar beste gauza bat izan daitekelako. Euskal Herriko Bilgune Feministak 15 urte bete ditu aurten eta horren harira ekonomia feminista foroa antolatu dute martxoaren 25erako, larunbat hontarako Azpeitian egingo dute egitasmoa eta foroaz gain tailerrak egingo dituzte. Emakumeentzako ekimena izango da, goizeko 10etan hasiko da, San Agustin kulturgunean eta arratsaldeko 6:30 bitartean luzatuko da. Tailerrak berriz Azpeitiko emakumeen txokoan egingo dituzte, goizez eta arratsaldez. Umeentzako gunea ere egongo da eta antolatzaileek adierazi dute irisgarritasuna bermatuko dutela. Onatz, Usuria Boitizen hitzak. Esaten dugunean bizia nahi dugula erdigunean jarri, hasi bergara ezaugarritzen danon artean, zer esan nahi daben bizitza hon bat aukitzia ez, eta hor begiratu behar dugu pizkat ze behar izan daukagu zen eta ze desioa daukagu zen. Eta orduan Azpeitirako proposatzen dugun lehenengo gariketia da hori, guazen danok esartzen eta erabakitzen gure bizitzetan ze korapilo daukagu zen, nun dago zen kapitala eta bizitzen arteko talkak, guazen identifikaten ze beharri izan daukagu zen bizitza hon bat aukitzeko, eta hor, guazen erantzukizunak eskatzen eremu bakoitzari. Hau da, etxitatik zer aldoguen, zelan aldogu kapitala urrundu etxeetatik, zer aldoguen komunidadetatik, zer aldoguen espazio laboral batetik, eta zer eskatu bertotzagu erakunde publikuari, benetan be bizitza gure erdigunean jartzeko, ez? Gure helburu, askan helburu moduan bizitza izateko, ez? Eta ez kapitalaren logika hori. Egun guztiko egitarau borobil eta eder badaukagu. Hasiko gara ariketa kolektibo bat egiten, gogoeta kolektibo bat, gure kartografiak deitxo dotzaguna, eta hor nahi dugu identifika ze korapilo daukagu zen egunean bizitza eta kapitalen artean. Eta hor zehaztuko gu, hasiko gara identifikaten zeintzu dizen korapilo, behar, desio horrek, zer amesten dugun eta ze proposamen praktikotasunetik eta egunerokotasunetik zeintzuk okurritzen jagu zen, ez? Gero pasako gara mahai inguru batera eta hor proposatuko dugu 4 bide bizitza erdigunera ekartzeko. 4 bide honek izango dira bakotxak esfera bakotxari edo eremu bakotxari erantzun gotze eta egingo dugu proposamen politiko bat etxetatik kapitala kanpoan usteko, komunidadetik, erakunde publikoetatik eta merkatutik. Eta amaitzuko gu eguna, edo arratzaldiari hasieria mongotzagu, alternatiba eta resistentzien kantoiari. Hau da, gaur egun, zen praktika dagoz ja martxan, kapitala eta heteropatriarkatua alboratzen da benak, eta benetan be kapitalari tokizak entzen dagozen proiektu konkretuetan. Eta hor daukaguz, amatasun modu ezberdinak iraultzen dabe izenak, daukaguz finantziazio edo emakumeen finantziazio modu ezberdinak, elkarbizitza eta komunitatea beste erabatera ulertzen daben proiektuak, elikadura burujabetza, lurraren defentzan dabizen mugimendua bai, iritzak beste erabatera berpentsatzen dagozen proiektuak, eta gorputzan hitzen tailertxo batera izango dugu, emakumeen grebak etorriko dira Bagadetotes Kataluniatik, eta prekarietateen aurrian zelako aliantzak inaldugu zen ikusten txungoara. Hau dana ondorizutara heltzeko eta benetan be azteko burujabetza feminista oraindik gehiago be ezaugarritzen eta edukiz janzten. Martin McGuinnesi azken agurra emateko Derriko kaleak bete dira. Irako komandante izandakoa Ipar Irlandako lehen ministro orde eta Sinn Féineko buruzagiri azken agurra emateko esan da bezala milaka lagun bildu dira Derriko kaleetan. Hileta arratsaldeko 3etan egin dute eta besteak bestean izan dira Bill Clinton, Ameriketako Estatu Batuetako presidente ohia, Enda Kenny, Irlandako lehen ministroa, eta Michael D. Higgins, Irlandako presidentea, DUP alderdi demokratiko unionistako buruden Arlen Foster ere bertan izan da, eta Euskal Herritik joana da Arnaldo Otegi Euskal Herria Bilduko buruzagia eta baita ere sortuko nazioarteko ordezkaria den Urko Aiartza.
Do you want to take a photograph? Yeah, we're going to take a photo over here. Watch your back, watch your back, watch your back. Sorry, watch your back. Can you give us $2? College in here, Irlandako herriaren historian figurarik importanteenetarikoa izan zen Maginez, gatazka armatuan zein bakegintza sustatzeko lehen lerroan egondakoa. Ekin Atorra Sagasti lankideak bere profila osatu digu. Ipar Irlandako politikagintzan giltzarri, 76 urte zituela Goizaldean hilda derrin Martin Maginez. Ipar Irlandako lehen ministro nagusi, gaixo zela erretiratu zen urtarrilean, Sinn Féingo buruzagi eta Irako komandante izandakoa Maginez. 21 urte besterik ez zituela, Irako komandante ondoko zen derrin, Armada Britainiarrak eskubide zibilen aldeko manifestaren aurkaekin eta 14 zibil hil zituenean. 1972 igandea zenura, Bloody Sunday ezaguna. Urtebeteren buruan espetxeratu zuten Irako kide izateagatik eta Belfasko Sinn Féineko ordezkari zen, Gerry Adamsekin batera izendatu zuten Britainiar gobernuarekin negoziatzeko. 74an borroka armatutik jardun politikora egin zuen transizioa eta 93an prozesua publiko egin zenean Sinn Féingo negoziazio buru izendatu zuten. 97an Parlamentu Britainiarreko diputatu atera eta Belfasko gobernuko hezkuntza sailan aritu zen 2007 arte. Lehen ministro ondoko izendatu zuten orduan, DUPko Ian Paisley, Peter Robinson eta egungo Arlene Foster ordezkariekin agenda partekatuz. Sinn Féinek bakearen berradizkidetzearen eta Irlandaren batasuna berreskuratzenen alde egindako lana nabarmendu du, Maginezek bizi osoan izandako determinazioa, duintasuna eta apaltasuna goraipatuz, azken arnasa eman arte. Tony Blair, lehen ministro britainiarrarekin negoziatu zuen 1998an, ostiral santuko akordioa, Maginez bake prozesua garatzeko ezinbesteko izan zela esan du Blairrek, Maginez gabe bakea etzela iritsiko esan da. Baita, Theresa May egungo lehen ministroak ere. Euskal Herriko gatazka konpontzeko nazioarteko bitartekari taldeko kide zen Maginez, Jonathan Powellekin batera eta gertutik erreparatu zion hemengo auziari. Urte gutxi lehenago irudikatu ezin zen bake prozesua sustatu zuela esan du Arnaldo Otegik. Nazioarteko kontuekin jarraituz bestalde Estatu Islamikoak bere gain hartu du atzo Londresen izandako erasoa, bertan gizon armatu baten ekintzak 5 hildako eragin zituen. Anberezen bestalde hainbat lagun auto batekin harrapatu nahi zituen pertsona bat atzilotu du poliziak.
Kiroletan, Saski Baskonia Euroligako partida jokatzen ari da uneotan Gasteizen Panathinaikosen kontra. Laugarren postuaren bilari dira arabarrak, baina dagoeneko atzoko emaitzen ondorioz Euroligako playoffetarako txartela eskuratu dute Sito Alonsoren mutilek. Orain, euren asmoa liga erregularra ahalik eta hobekien amaitzea da, kanporaketetan arerio samurgago bat izateko. Txirrindularitzan gaur aurkeztu dute Euskal Herriko Itzuliaren 57. edizioa ibilbidea tipikoa izango du, ustez ohi baino leunagoa, Iruña, Zarriguren, Eltziego, Gasteiz, Donostia, Bilbo eta Ibar izango dira etapen abia puntu eta bukaera gune. Onatx, Bora taldeko kirol zuzendari den Patxi Bila Nafarraren hitzak. Normalean, hau baino bastante gogorra esaten da Itzulia, gaude bi etapa normalean esprinan edo talde handi batean jateko direnak, eta bestiak pixka gehiago Euskal Herriko Itzulian tipikoa diren etapak. Eta nik uste dut, formato berria dela, edo berri ezpadere, gointzat taldei pixkat ze korredore ekarri bat dugun, pentsarazten digu. Nik uste dut Euskal Zalea ez dela azkarra dela, eta badakila gauza honak aprestatzen, eta nik uste dut ikuskizunak diferentia izango da, baina Euskal Zalego arduratxua da, eta badakina txirrindularitza zer den badakina, eta nik uste dut horregatik ikuskizun berri adaptatuko dira eta ikusiko. Historikoki horrela izan du da, Euskal Herriko Itzulian. Azkenean, 3, 4, 5 korredore llegatzen dira horren bat edo 2 eta 5 artean llegatzen da azken errokupekora aukerekin eta hor jokatzen da, hori izaten da formatua, bai. Diferentia bada bintzat, eta ikusi beharko dugu. Azkenean, horre beti berdinak gertatzea. Gogortasuna badago, gertatzen dena da, gero gogortasun horri aurre egiteko bloke osorikan ez dela egoten. Zu karrera berez gogortu nahi baldin baduzu oso urrutetik oso bloke potentea behar duzu, eta askotan hori suizidio moduko zeuz nahi. Lendezko biak esprinan, eta gero esatzen gara Euskal Herriko Itzuliko tipikoa diren etapa horietan, Donostikoan ikustu dute politia izango dela, oso mugitua eta behar bada jende guztuna, baina arreskutsuagoa, arratekoa, betikoa, eta Bilboko ere bai, bideroakin azkenean, eta hola, beti ere bai kontra izatekoa. Betiko egin uste dut, ez? Alberto eta Alejandro bestu guztien gainetikan, eta hemen gure alde honetakan, Izagirre jauna txospesa jo baten. Leopold Konik garriko dugu, rekuperatzen dago izan zuen lesio batetik, eta llegatzen den. Biste oso ona, eta nire uste dute orokorrean hiriburu guztietara llegatzen oso biste ona dela, nire uste dute hau behar dugula. Itzulia esan da dizut munduan zehar ibilita dauzkan aukerak eta duen historia ikusita, beste maila batean marko lukela behintzat arazorik izateko aurrera jarraitzeko, ez? Zalego ditugu, errepide ditugu, eta baina instituzioak apoiatzen duten eta aurrera jartzen dugu. Euskal taldea falta dugu. Hori da, hori falta dugu eta nik uste dut beharrezkoa dela, jendea lanin da bilortarako eta sortzen den. Futbolean gogoratu asteburu honetan ez dela liga jardunaldirik izango nazioarteko selekzioen partidak direla. Eta Atletiken naiz eta azkeneko partidak galdu optimismoa da nagusi. Zurigorriek azken norgehiagoketan erakutsitako maila onari eutsi nahi diote eta sinetzita daude bide horretatik jarraituz gero Europara zailkatuko direla. Hala dirazi du Mikel San Josek. Askotan ez dakigu zer esan, batzutan ondo dator, beste batzutan ez, baina argi dago partidu asko direla, denboraldia luzea dela eta egun hauek ondo etorriko zaizkigula eta hortik aurrera 10 partidu eta topera. Bai, gogokin, jakin da 5. postua 4 puntutara daukagula, gainera etxetik kanpo daukagun partidutan danak edo iaia danak arerio zuzenak direla eta hortxe agian egongo dela jokoan Europako sailkapena eta jakin da guk gure lana ondo egiten badugu hurrengo urtean Europan egongo garela.
Kulturan, Jogurina Boroba artistarekin egon gara. Poliamor bere diska berria ekarri digu Laudioarrak, elkarrizketa osoa gaueko 10:00 ikusi ahal izango duzue Artekale saioan Jone Batizabala lankidearen eskutik. Kamaleonikoa da, geldirik egon ezin den horietakoa, eroa, harrigarria, eta maitasunez beteta dator poliamor lan berriarekin. Gizartearen aurrean norbera bezala libre izatea. Ilusioz betetako emakumea edo neska txikia edo bai, gauza asko. Beti daukat une bat ezberdina gauza bakoitzarako orduan, bueno. Oaintxe bertan jarritzen dut ilusio askorekin eta gogo pilokin gauza pilo bat egiteko. Musika ateratzerakoan bai, denetarik da, nahi, ez dakit, bai rocka, bai popa, bai folka, denetarik gustatzen zer eta hor ikusten da, batean entzuten duzu nire diskaren bat eta... Poliamor jarri diozu izena, zergatik? Azken bora honetan, nire inguruan poliamor dagoelako, badauzkadalako lagunak inguruan, hori, diela bikote bat, baizik eta hirukote, eta oso era polit batetan eramaten dute, eta nik uste dute posible dela pertsona bat baino gehiago maite izatea. Artekalen baita beti bezperako koplak film laburra izango dugu izpide. Maialen Lujanbio bertsolariak indarkeria matxistari idatzitako hitzak ardatz, beti bezperako koplak film laburra egin zuen Ageda kopla taldeak. Pasaden astean bizari eskuratu berri ditu laburmetrai honek. Nazioarteko hainbat film jaialditan izango da beti bezperako koplak film laburra. Maialen Lujanbiok indarkeria matxistari idatzitako hitzak ditu ardatz. Gure asmoa izan zen alde batetik kolaboratzea olako pieza literario eder horretan eta ahalik eta gehien zabaltzea. Eta gure bitartekoak dira irudia, animazioa eta baina ezken nuen pentsatzen horrelako harrera ederra izango zuenik. Eia esan, nik uste dut leku askotan ikusi da munduko hiri eta kultura ezberdinetako lekuetan eta leku guztietan izan du nik uste dut gaiagatik oso harrera ona. Gai unibertsala da, arazo unibertsala da eta seguramente konponbidea bebai unibertsala esan beharko da. Bezperaren konzeptu hori beti bezperan gaudela eta jai hori beti bezperan egiten dela, da beti gauzela arazoaren konponbidearen bezpean, baina inoiz ez dugu pauso hori moten. Orduan, hoxe da azken batean mezua, ez? Azkenik, gogoratu, astebete falta dela soilik korrika azteko. Euskararen aldeko lasterketa herrikoi erraldoiak Otxandio izango du abiapuntutzat, apirilaren 9an Iruñera iritzi bitartean. 11 telebistan jarraipen berezia egingo diogu korrikaren 20. edizioari, saio bereziekin, zuzenekoekin, eta 11.eusen herriz herriko informazioa esleituz. Azken asteetan hainbat dira Euskararen aldeko lasterketa herrikoia uspotzeko egindako iniziatibak. Dagoeneko Grezian, Parisen edo Bartzelonan egindakoak zuen ganatu dizkizuegu, baina Euskal Herrian bertan ere eskola eta ikastetxeetan korrika txikiak antolatzen ari dira. Eta horietako bat Gasteizeko Zabalgana auzoan izango da, datorren larunbatean. Iragarpenarekin agurtuko gara. Gure partetik besterik ez, mila esker eta jaso ezazue gure bezarkada, gogoratu 11.eus webunean gure informatiboa berriro ere ikusteko aukera izango duzuela. Gabon pasa, mila esker! Herri honen ilusionistak bidera atera gara, mundura atera gara, herriz herri garoko gara. Ika, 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 bada atoz korrika. Egin bat, batzuk eta bat, nik bat, denok bat, bat eta batzuk.
Zipitapa, korrika atera gara, herriz herri igaroko gara. Euskararen lekukoa auzoari pasatzen diogu. Gora zabalgan Euskalduna! Zipitapa,